Gaurkoan lehen aipatu duen bezala, Ibakusa musika taldeko abeslaria dugu hemen, Silvia Guillen. Ongi etorri, Silvia, zer moduz? Ondo. Beno, bigarren diskako abenduan atera zenuten diskaren bigarren bideoklipa kaleratu duzue orain dela gutxi. Bai. Eta datorren astean ere Atortxurroken joko duzue. Bai. Konta iguzu pixka bat, nola ari zareten dena prestatzen edo harrera? Egia esan guretzat izango dugun kontzerturik bereziena izango da. Eta jotake gaude prestatzen, detaile guztiak begiratzen eta oso urduri gaude. Ze nahi dugu alik eta hobekien ateratzea. Orduan eramango dugu gainera gure argietako teknikoa, gure tekniko propioa eta gaude dena oso ondo prestatzen. Baina urduri, bai. Kontzertu garrantzitsua. Guretzat oso kontzertu garrantzitsua izango da. Eta horregatik erabaki genuen bigarren bideoklipa justo Atortxurrok baino pizkat lehenago ateratzea. Bigarren bideoklip hau ditzen da 120 ordu. Norabait erreferentzia egiten dio tortura jasan duten pertsona guztiei. Orduan guretzat garrantzitsua zen bideoklip hau justo data hauetan ateratzea. Oso aproposa. Oso aproposa delako, bai. Eta, joko duzue ostiralean, ez? Bai. Ondo, eguna, ordua, egun horretako lehenengo taldea izango gara, 6etan, baita 6etan hasiko dira Gatillazo taldea. Eta Ator neska, eskenatokian joko dugu. Ez da eskenatoki handia, da eskenatoki ertaina, eta 6etan izango da. Orduan, hortik bazabiltzate. Jende pila bat egongo da, gainera, Espero dugu, ze lehenengo taldea garenez, ez dakigu nola egongo den giroa, baina, klaro, Atortxurrok ostegunean hasten denez, espero dugu jendea, edo jendetza egotea, bai. Dagoeneko bi diska atera dituzue, hori bigarrena abenduan, baina konta iguzu pixka bat nola sortu zen taldea? Taldea sortu zen gutxi gora bera 2011 urtean, hauek beste talde bat, taldekideek beste talde bat zuten, deitzen ziren Tears from Hiroshima, eta abeslariak alde egin zuen, orduan abeslari gabe geratu ziren, eta ni nire partez Kerasi taldean nengoen, Irurzungo beste metal talde batean, eta gu ere banandu egin ginen. Orduan, ni nengoen pixkat depresioak jota, ze nik talde batean aritu nahi nuen, eta lagun baten bitartez, hauek ezagutu nituen, froga ginuen, eta ondo konpontzen ginela ikusita, aurrera jarraitzea erabaki genuen, eta orduan, taldeari izena aldatu genion, ze ezin ginen deitu Tears from Hiroshima, ze ez ginen talde hori. Orduan, horregatik sortu zen Ibakusa taldea. Eta izena Ibakusa nondik? Tears from Hiroshima taldeak nolabaiteko Japoniaren kulturaren kutsadura zeukan, nolabait, eta guk horrekin jarraitu nahi genuen. Eta orduan, jakin izan genuen, pizkat ikerketa lanak egiten, Ibakusa izena, japonieraz, ez nahi duela bombardaketa jaso izan duten pertsonak, edo Hiroshimako bombardaketatik bizirik atera diren pertsonei esaten zaie Ibakusa. Orduan, primerako izena iruditu zitzaigun, ze gu ere, nolabait, beste talde batzuetatik, beste talde batzuk hartu eta berpiztu egin ginen, ez? Nolabaiteko talde berpiztua ginen, orduan, Ibakusa taldea oso aproposa iruditu zitzaigun. Polita. Eta taldea zeintzuk osatzen duzue? Baditugu Iñaki Santos, gitarra jotzen, Iñaki Pulido, baixua jotzen, Indusi Zubiat, beste gitarra jotzen, eta Ander Orduna, bateria jotzen, eta ni abesten. Eta Iruñekoak? Denak, burlatakoak dira, eta ni barenengoa. Baina Iruñerrikoak, bai, mengoak. Bi diskak gainera lehen kontatu izan didazu, lehenengoa Bartzelonan landu zenutela, baina bigarrena hemen egitea erabaki zenutela. Bai, ze, hasiera batean, abuztuak 6 diska, gure lehenengo diska egiterak orduan, erabaki genuen Bartzelonako oso estudio berezi batera joatea. Estudio honetan, metal taldeen artean oso famatua zen estudioara. Baina, gu ez ginen egon oso eroso. Ze apartamentu bat alokatu behar izan genuen,
nolako ordutegi berezi bat jarraitu behar izan genuen. Nik ahotsa grabatzerako orduan arazoak izan dituen, ze ahotsi gabe geratu nintzen momentu batean, eta karo, baina grabatu behar genuen, eta kriston presioa jasan nuen, orduan ez ginen oso eroso egon. Orduan, bigarren diskarako erabaki genuen Iruñan bertan egitea, erosotasunagatik, eta gainera hemen Iruñan badaudelako oso estudio onak ere, eta nahiago dugu konfidantzazko pertsonekin grabatzea, ze hauek ezagutzen gaituzte eta badakite zer nolako soinua atera nahi dugun, eta konfidantza osoz esan dezakegu hau ez gustatzen edo hau bai, eta horregatik erabaki genuen hemen Iruñan bertan grabatzea. Bai. Hori, musikaren egoera nola ikusten duzu edo duzu hemen Nafarroa mailan edo Euskal Herria, ez dakit? Musika mundua? Bai, edo zuentzat, ez dakit, beharrak izan dituzue edo beti edo jendearen harrera, ez dakit. Ze metal egiten duzu ez? Bai, gure estiloa metalcore, rock metal ez dakigu, ez dakit zetik eta jarri. Eta estilo hau oso minoritarioa da, egia esan. Jendeak nahiago du askotan parrandazko musika entzutea eta errazago sartzen zaion musika entzutea. Ta nire impresioa da gehiago landu behar dugula eta laguntza gehiago behar dugula. Jendea erakartzeko esfortzu gehiago egin behar dugula. Nik uste dute musika estilo ezberdin asko entzuten ditugu, baina gehienetan gure kontzertuetara hurbiltzen diren pertsonak gehienetan musikariak dira. Eta, bai, zailtasunak ikusten ditugu, publiko zabalago batera iristeko, baina horretan gaude. Nik uste dute jendeak gero eta gehiago irekitzen ari dela burmuina, ez? Eta belarriak, beste estilo batzuetara. Horretan gaude, gure pelea horretan. Orain arte, kontzertu asko egin dituzue, eta izan ere, San Ferminen aurretik ere oso berezia izan zenuten, ezta? Bai, konta iguzu pixka bat. Deitu ziguten, Nagore Lafageri omenaldi bat egin behar zioten Uztailaren 3an, Kondestable Jauregian, eta deitu ziguten kanta bat abesteko. Ze behar zituzten, musikarien artean behar zituzten batez ere emakumeak, eta euskararen presentzia ere bermatu behar zuten, ze hor zeuden El Drogas, Kai Etxaniz, La Txula Potra, baina guztio gazteleraz egiten zutenez, behar zuten hori euskarazko tarte hori, eta deitu egin ziguten, eta oso kontzertu berezia izan zen, oso hunkigarria, gure abesti, Oiu Xilak diskan agertzen den Irina kanta prestatu genuen akustiko moduan, eta egia esan hor familiaren aurrean jo genuen, eta oso momentu hunkigarria izan zen guretzat. Nik gogoratzen dut nola kontzertua bukatuta gero, negarzotinka batean hasi nintzen. Ze benetan oso hunkigarria izan zen. Gainera gero familiarekin egon ginen hizketan eta eskerrak eman zizkiguten, eta guretzat hori oso berezi izan zen. Eta, korrikan ere jo zenuten. Bai. Bai, ere polita, ez? Oso polita. Oso giro polita egon zen, gainera sekulako teknikariak genituen, hor zeuden ere Maider, eta Sorkun, eta Gatibu, eta guretzat izan zen oso berezia, gainera Iruñan bertan jotzea, aldako festa giroan, nigo goratzen dut oso egun berezia eta polita, eta bai, polita. Bai. Eta orain zertan ari zarete lanean? Orain, orentxe bertan, atortxurako kontzertu hau prestatzen, jotake, eta gero baditugu udan hainbat kontzertu. Abuztuaren 19an, Burlatako jaietan egongo gara, Zopilotes Txirriauz, taldearekin batera, eta gero Guarteko jaietan ere egongo gara, irailaren 16an, eta orain ez dut, Tuteran, Uztailaren 27an, eta bagaude hor kontzertu berezi batzuk prestatzen. Baina oraindik, hau da aurreratu dezakedan bakarra. Asko da, Uda izateko egia esan bai.
Bai. Eta nolakoa da zuen egunerokotasuna edo sortze prozesu hori? Ba, oso talde disiplinatua gara. Bueno, orain oporretan egon gara guztiok eta pixkat, baina normalean geratzen gara astean 2 edo 3 entsaiatzeko eta detaile guztiak ondo begiratzeko, eta kontzertuak bideoan grabatzen ditugu edo saiatzen gara, eta gero bideo horiek ikusten ditugu eta ikusten ditugu gure akatsak, eta saiatzen gara akats horiek norabait hobetzen, zuzentzen. Oso gure buruarekiko oso exigentzia handia eskatzen diogu, bai? Ze badakigu, musika hau ez dela, minoritarioa dela, baina saiatzen gara ahalik eta hobekien egitea. Orduan, asko, egia esan, disiplina handiko taldea gara, hori bai. Bai. Eta adibidez, lehen aipatu duzula joaten den gehiengoa musikaria dela, zuen kontzertuetara, hori ere, joaten baldin badira, eta musikaz baldin badakite, hori ere da onak zaretela, ez? Bueno, talden nobela gara, bai, ze oraindik ez gara profesionalak, baina semiprofesionala garela esango nuke. Ze oso serio hartzen dugu gure lana eta ahalik eta hobekien egiten saiatzen gara. Orduan, hori oso musikari batek esaten dizunean, ondo egin duzuen edo guretzat oso garrantzitsua da. Ze badakigu agian metala entzuten ez duen pertsona batentzat agian zarata hutsa dela edo, baina guk egia esan asko jorratzen ditugu kontzertuak eta, guretzat oso pozgarria da. Musikari bat etortzen denean eta esaten digunean nahizu, oso kontzertu ona egin duzue edo kritikatu egiten ditugu. Adibidez esaten digute, hau ez da entzun, edo hemen pixka desafinatu egin duzue, edo hemen ez... Denetarik ikasten da. Denetarik ikasten da, bai. Eta orduan hori, momentuz, urrengo astean atortxu eta tutera, esan duzu. Tutera, dobletea egingo dugu. Tutera 27an, Beterri elkartean, Euskaldun elkarte batean. Nik ez dakit tuterako jaiak izango diren, baina... Uztaila amaieran, jai giroan egongo garela uste dut, eta hori Euskaldunan elkarte horretan. Eta gero hurrengo gunean atortxurroken. Osea, espero dugu tuteran asko gehiegi ez nekatzea. Bai, bueno. Ze, gero dena eman nahi dugu atortxurroken, orduan, Bueno, oso serioak zaretenez, azaldu duzun bezala, segurazki dena ondo joango dela. Saiatuko gara, bai. Bai, eta bideoklipa orain arte, zer moduz ere ikuskizun asko, jendeaz zerbait aipatu dizue, horri buruz? Ikuskizun aldetik nahi baino gutxiago, baina hau beti gertatzen den gauza da. Baina, hor gaude jotak gainera, opor garaiak direnez, nik uste dut ere jendea ez duela... Eta San Ferminak ere izan dira, bai. Baina, harrera ona izaten ari dela uste dugu, kritika onak jasan ditugu, eta, hobetu dezakegula, klaro, jakina, hori beti. Baina, gu pizkanaka eta pozik, momentuz. Zorte handia, Silvia. Mila esker. Eta, ikusiko dugu ere ni atortxura joango naizela. Bai. Etorri gure kontzertura, Bai. Eskerrik asko. Zuei, mila esker.